Paki nostalgiaren esnatzea erakusketaren bozeramaile gisa. Dator gizarte aldaketak panpinen bidez adierazten dituen erakusketa. Gurekin da Paki Ofizialdegi Fernandez. Arratsaldeon, Paki. Kaixo, Paki. Arratsaldeon. Paki, argi esango dugu, ezta? Lehenik eta behin zu nostalgiaren esnatzea erakusketaren bozeramaile gisa. Bai. Zatozela. Paki, zein da ekimen honen sortzailea? Ekimen honen sortzailea da Teresa Lafragua. Teresa Lafragua eta Xabier Santxotena daukate 3 museo. Xabier Santxotena da eskultore bat. Eta orduan, 3 museo horietan erakusten dute Xabierrek egiten duena. Baina, Teresak gestora eta hango direktora denez, pensatu zuen hau egitea. Hau, alegia, nostalgiaren esnatzea izeneko erakusketa. Ze erakusketa mota da? Begira, hemen batez ere erakusten dira panpinak. Baina panpina soilik ez. Ingurua, panpinen esanaia, eta, azterketa ederra dago bere atzetik. Dago proiektu bat, helburu batzuekin, eta naiz eta nostalgia den izena, hori da lehenengo helburua, bakoitzaren batez ere nesken edo emakumeen sentimentuak, oroipenak piztea, baina atzetik badago beste gauza pilo bat. Eta orain ikusten ari gara irudiak, hauek guztiak erakusketako panpinak dira, ezta? Bai. Zenbat daude, badakigu, gutxi gora bera? Gutxi gora bera, aurten dago 1823. Gutxi gora bera ez zehazki. 1823 panpin. Inoiz baino gehiago? Lehen gutxiago zeuden, ala urten inoiz baino gehiago? Hau izan da 3. edizioa. Lehenengoa izan ziren 600, iaz 1200 eta aurten 1800. Asko gehitzen gainera. Eta atzetik gordeta daude beste 500 eta piko, Eta zergatik panpinak? Teresarentzat esan nahi berezia dute panpinak? Begira, Teresak esaten du berak oso gutxitan jolastu duela panpinez. Bai? Bai, gehiago gustatzen zitzaion mutilekin jolastea, ez? Baina pandemia, bera ibilaldi bakoitzean munduan zehar erosten zituen munduko panpin batzuk. Eta pandemia izan zenean museoak zeuden badakizue, kultura aldetik oso bermatua. Orduan, pentsatu zuen nola piztu bizitak haunditzea, ez? Eta orduan, berak zituen panpinekin, pentsatu zuen, proiektu bat egingo dut, aberrea, familia oso bat etortzen den, eta ez bakarrik jente adulta. Bai. Eta hortik piztu zitzaion ideia. Beretan ikusgarria da. Izugarri, 1600 horietan errepikaturik ez egotea harritzekoa iruditzen zait. 1800. 1800, bai. Baina errepikatuak ez daude orduan. Ez, errepikatu batzuk ditu ja gordeta. Baina gero, klaro, hemen igual panpina bera dago errepikatuta, baina adibidez historian zehar zer aldaketa egon diren ikus daiteke, ez? Eta moda aldetik, edo baloren aldetik. Orduan, ikusten dira, igual, panpin berbera, baina desberdina da orain dela 50 urtekoa edo orain dela 20 urtekoa. Hori da. Paki, altxatuko gara eta ikusiko ditugu batzuk, ze batzuk ekarri dituzu, eta azalduko diguzu banaka zein diren, hemen jarri zu erdian, Paki? Baize, asko oso ezagunak egiten zaizkigu, zergatik aukeratu dituzu hauek, Paki ekartzeko gaur? Oso bereziak direlako, baina, 1800 artean bazegoen pilo bat aukeratzeko. Hasiko gara handik, handago, eta familia liburua ere badu, Xabi, begira. Poliki, Marikita Perez, ez da? Hau da Marikita Perez, hau da gerla zibila baino lehenago ja egiten ziren. Hombre, edo zeinek ez zuen olako panpina, ez? Jente aberatza. Eta orduan, zetorren bere
familiako liburua, eta orduan erabiltzen zuen neskak apuntatzen zuen. Bai, apuntatzen zuen bere kolorea, bere arroparen kolorea, bere amaren izena, aitaren izena, bueno, familia. Eta hemen azpian daukagu kaxa, ez da, Marikitaren kaxa horre. Bai, hemen. Hori garai bateko kaxa hori. Oso ongi. Ondoan dagoena, zer da? Pues begira, hau da, ia sarrena ez bada, da 20. mendeko hasieratik, bakelitaz egindakoa, orduan oso fragila da. Oso oskorra da. Eta begira, begiak mugitzen ditu eta begia mugitzerakoan mihia ere ateratzen du. 20. mende hasieraz ari gara, Pentsa, hori izango zen puntako teknologia garai hartan, ez? Bai, eta ez dut uste jolasteko zenik. Hortxe dago, geldi utziko dugu. Ez dut ikutur egin. Bai, inbeste urte dituena, etzan da utziko dugu ezpada hortxe, eta jarraituko dugu banaka-banaka. Pues begira, hau da Teresaren komunioa. Bai. Eta oraindik gordetzen du, Ze polita. Ez baditu, horrek ere baditu urte batzuk. Bai. Gero, hemen hiru hauek, klaro, historian zehar, aldaketa pilo bat egon dira. Lehen diversidadea esen ikusten, baina orain dela gutxi hasi dira diversidadea ondo erakusten. Azken finean eziketa bat da, ez? Eta orduan, hemen ditugu, adibidez, implante klokear. Koklearra hemen dauda, ikusten zaibatzek aldean. Ikusten da, bai. Gero gurpilaz. Gurpildun aurkian dagoen barbi bat, ez da? Eta sindrome de Down. Hori, onartu behar dut sekula enuela ikusi? Nik ere ez. Begira. Lehenengo aldia dut. Konturatzen gara, begirada kritiko bat eta inklusioaren aldeko erakusketa bat ere badela, ez da? Hori da beste helburu bat. Eta hemen bukatzen joango gara, baina hemen daukagun txikitxo hau, adibidez? Pues hau da la típica barriguitaz, baina, claro, la barriguitaz zen rosita, rubita, eta hau agertu zenean izan zen txoke handi bat. Eskandalu bat izan zen? Bai. Denak etxe duen alde, batzuk kontra zauden? Pues, hombre, ikustea beltzadun bat, pues, baina, bueno. Eta hau zera la Nancy, de los años 70, baina Chanelez jantzita. Bai? Benetan? Bai. Modisto famatuek egin dute, bai Nancyrentzat, bai nola ditzen da, Amerikarra, Pampiña Amerikarra. Barbie? La Barbie. Bai, pues hemen ere, Chanel. Eta gero hau da... Honek oso zaharra ematen du. Ez dakit etxetik apreziatzen den desberdina dela. Esan nahi dut, oiala eta aurpegia eta dena desberdina ditu, ez da? Hotzik ez du pasako? Ez. Hau da ere, 20. mendeko hasieratik. Eta, bueno, kartoi arriskoa da, baina egin zuenak ahorratu nahi zuen. Eta orduan, forratu zituen oso ondo ikusten ziren aldeak, baina gero ja gorputza... Hortxe haukago. Ekonomia. Gorago egingo du, hortxe, trampa horrik ikusten dugu, ez da? Eta Paki, lehen Teresa hemen dagolako, Teresak esan digu, hilea, benetako hilea dela, ez da? Bai, mende hasieran, ia beti zen benetazko hilea, ja gero fibrak eta horiek berandago irten ziren. Bai, ez dakit gertatzen edo. Hemen falta da parkatu, bai. Hau da, Jesmar lantegia oso famatua zen, eta hemen dago Jesmarin eta bere ama. Jesmarin, hortxe. Bai. Ama gaztexe ama. Ez que, klaro, mendean zehar, batez ere 20. mendean, eta Pampiñak neskentzat ziren, eta zein zen emakumearen rola. Bai. Zaintza, ez da? Ama gaztea eta umeak zaintzen, eta umeak besotan. Orduan eziketa oso argi. Pampiñak badaukate dena den beldurrezko pelikuletako puntu hori, nik askotan aurpegiak, ez denek, baina batzuk oso aurpegi egokia dituzte... Pelikulak daude ere horrik. Onak. Esiriko gara? Bai. Eta Paki, zer egin behar du erakusketa hau ikusteko? Nora joan behar dugu? Pues begira, erakusketa hau dago Artzinegarrian, Taier Museo Santxotenan.
Oso ondo. Asteburuetan zabalik dago, Bai. larun batetan, goizez, 11:00 ordu biak arte, Larri. eta arratsaldez 4:00 zazpirak arte, edo zazpiterdiak arte, eta igandetan ere goizez berdin. Eta egongo da abuztuaren 17 arte. Ados. Ondo, Oso hostia. ongi. Bizitatzeko Badaukagu. moduan. Eta oso interesgarria, Bai, edera Ze benetan, azpimarratuko dugu berriz ere, ez direla panpinak soilik, hemen badagola, ikuspegi Bai. kritiko bat, eta pixkat, garapena ere nolakoa izan den ikusteko aukera, eta... Bai. Eta familian joateko benetan plan ederra, hartzini Oso. gara joateko plan bikaina Paki eskerrik asko, eta eskerrik asko ezan Teresari gure partez ere. Vale. Lana bikaina delako benetan.